Gu gustora asko hartuko dugu, onartuko dugu eta maitatuko dugu zergatik ez gaurko gure gonbidatua. Ezinezkoaren alde bere 3. saiakera liburua aurkeztera dator. Bizitzari eta filosofiari buruz hitz egingo dugu berarekin. Biba Iñigo Martínez Peña. Aupa Iñigo. Aupa Iñigo. Kaixo Iñigo. Aupa Iñigo, arratsaldeo. Elaxe, marrekoa. Jaka, ongi Oso ongi. Eseri lasai. Eskerrik asko etortzeagatik. Bai, zuei gomia pena bat. Aupa Iñigo, txapeldun. Nahiko hasiera filosofikoa eman dio. Bai, porik. Gure moduan saiatu gara. Agian oinarrizkoak izan gara, Iñigo? Bueno, nik uste ingrediente guzti horiek bizitzaren entzaladan hor daudela, ez? Eta bizitzaren artean, hortik handik eta hemendik hartuta egin behar dela bidea. Así que, bueno, pista honak eman dituzu, Zure duzu bizi filosofiarik, Iñigo? Esango nuke aldakorra dela hori, ez? Momentuen arabera, kesken arabera, agian hori, ez? Bizitza arte bada, eta, bueno, asmatu behar da bidean, ez? Eta aipatu dituzuen kontu asko, gogoratzen etortzen zitzaizkidan burura, Antxinako eskola filosofikoak. Eta, bueno, horiek ere bizitzaren gidak edo aholkuak ematen zituzten, lasaitasuna, onarpena patua, gertatzen zaiguna, gozamena bilatzea, eta, bueno, horiek ari irikatzea da kontua. Oso, ongi. Iñigo, ezinezkoaren alde, zure 3. saiakera liburua aurkeztera etorri zara, besteak beste. Zer dago barruan? Zer aurkituko dugu liburu honen barruan? Bueno, batetik agian bizi dugula autoexigentzia maila handiarekin, ez? Eta orduan badela ez dakit propaganda edo marketing mezu bat, delo bat, esaten diguna, marka guztiak hautsi eta ezinezkoa lortu behar dela, ez? Eta orduan, bueno, liburuaren ideia da, pixkat, hori zalantzan jartzea, zulatzea eta arnazgunea bilatzea, ez? Eta zure ustez zer dago ideologia horren atzean? Zergatik bultzatzen gaituzte beti ezinezkoa den hori lortu nahira? Bada, esan bezala nik uste oso mantra individualista, ez? Eta kolektiboki kuriosoa da, ez da berdina entzuten. Esango nuke batetik esaten zaigula, ez? Zugan sinisten baduzu egin dezakezu, just do it, eta beste alde batetik kolektiboki edo gizarte mailan entzuten dira gehiago mezu apokaliptiko, distopikoak eta bar. Orduan, uste dut nahiko hori kontraesankorra dela eta birpentsatzeko kontu batez. Eta horren atzean dago batez ere autoesplotazio itzela. Eta hori baretzea pixkat liburuaren doinua. Eta zuk aipatzen duzu liburuan gizakia ase ezina dela, inoiz ez daukagula nahikoa, hori aipatzen duzu, ezta? Beti behar dugu gehiago, beti nahi dugu gehiago. Kontua da, hor ezinezkoa lotzen zaidala utsunearekin, eta orduan utsune hori ase ezintasun gisa edo falta gisa interpretatzen baldin badugu, pixkat zigor baten moduan biziko dugu utsunea, ez? Orduan, uste dut ere, utsunea ez ulertzea gabezia gisa, baizik eta utsuneari beste espazio bat ematea dela, bueno, lotzen zaitu nahi zen aria. Ez dakit lortu dudan edo ez, baina hor dago. Agian, saiatzea ongi dago, baina helburura iritsi gabe, esan nahi dut, saiaketaren prozesu horrek bete beharko gintuzke? Bueno, desiraren jatorrian uste dut utsune badagoela, ez? Eta ez lortzea guztiz eta saiatzea berriro, ez? Orduan, zentzu horretan, pentsatzen dut, saiakera hitza bera, nik saiakera bat idatzi dut, badaukala bere resonantzia polita, zeda saiatu, ez lortu guztiz, eta berriro ere saiatu, ez? Orduan, horrela egiten da bidea. Baina, zuitzaizu inoiz gertatu, helburu bat jarri bizitzan, helburu, ez dakit, bakoitzak jarriko ditu bere helburuak, izan daiteke lan bat, izan daiteke bidaia bat, izan daiteke maitasun bat, edozein gauza, ezta? Eta behin hori lortu, eta gero zure buruari esatea, eta orain lortu dut, hainbeste amestu duan hori, eta orain zer? Hori esatela, hori etzait baneri sekula pasa. Bai, zuri bai, eta beti nahi dugu, konturatzen az, beti orain konturatu nahi azkenengo aldian, baina beti nahi dugu lortuta, venga, orain beste zerbait, eta ez duguna da gozatzen momentuan daukagunarekin. Momentuan daukazu bapatean, ostras, eske, hau dena duela urte batzuk esan ezkero, ez nuke sinistuk eta hori daukat hau, ez eta konturatzea daukasuna eta hori onartu eta esatea, babitu hau daukat eta horretaz gozatzea, nire ustez hori dela arrakasta lehen esan duguna.
ez? Apur bat. Zer diozu? Bueno, batzutan ere helburuak humanizatu behar dugula, segun ze helburu oso etxigarria izan daiteke, ez? Orduan, bueno, lorpen txiki horiek eta... Hori da, hor jarri ez. Baina egia da behin lortuta, hori ere berriztu behar dela, ez? Eta hor dagoela gakoa, bai. Alereko ere konturatu behar gara gauza batzuk ezinbestekoak direla, ez da, Inigo? Nahi dituguna, ezinbestekoak direla, eta hori ere normala da, ez da? Ezinbestekoa edo ezinezkoak? Ezinezkoa, barkatu. Ezinezkoa, horkezki esan dut, ez? Bai. Ematen du hori, dira, kontzeptu negatiboak, ez? Ezinezkoa, utxunea, liburuan daudenak. Eta hala ere, saiatu naiz jartzen bizitzaren alde, ez? Pentsatuz, ea, beteegi egotea ez ote den utxunea bera, baino okerragoa. Okerrago. Batzutan ikusten dugu, eta, bueno, badira idazle batzuk, gehiagizko betetasuna depresioarekin lutzen dutenak, desiraren amaierarekin. Bai. Eta batzutan ikusten dugu, ez, olentzeroko ospakizunetan, opari bata bestean atzetik zabaltzen duten ume... Gehitxo, izaten da askotan. Eta momentu batean, ja, pixkat, ansiedadea ez dakitela zer egin, ez? Eta orduan hor, utxune pixkat oparitzea, zantzarra izango. Inigo, zure liburuko kapitulu bakoitza gai baten ingurukoa da? Esaterako, maitasunak ze lotura du ezinezkoarekin? Bueno, zentzu batean poetikoki adirazi nahi nuen hor, ez? Ezinezkoaren alde jartzea da ematea balio bat nun happy end bat baino jarraipen badela. Pentsatzen baldin badugu, ez, maitasun esferiko, romantiko bukatuan, hori ere maitasun amaiera da. Zentzu batean jarraitzeko bidea izango zen. Eta gero utxuneen inguruan badago kritika bat, ez? Esan bezala besteak beteko gaitu. Eta hemen gehiago dagoena da, zelan maitasun izan daiteken utxuneak partekatzearen artea, ez? Ezain beste osagarria izango den beste pertsona hori edo dena dela. Osasun mentalari buruz ere askotan hitz egin izan dugu saio honetan, eta zuk ere zure ardatzetako, liburuko ardatzetako bat izan da osasun mentala, ze azpimarratu nahi izan duzu, kasu horretan? Bueno, batzutan badela ere senda ezina, eta horrekin bizitzen ikastea hobeagoa dela, ez? Batzutan zoriontasun promesak edo erabat sendatuko gaituen terapia horrek ere eraman algaitu gero errun sentimendu batera. Jo, hau egin dut eta hala ere ez nago guztiz ondo, ez? Bueno, onartzea momentu batzuk nun norberak ere bere gauzatzuekin aurrera egin behar duen, eta norberaren eromen parte bat eta beste eromen parte batekin bizi ahal izatea, ez? Hori da pixkate furor handiz edo erabat sendatzearen ideia hori baretzea. Orduan, uste dut, badela orokorrean, utzunearen ideia bat arnazgune gisa berriro ere, eta pixkate beste desaskundearen bidetik agian, ez? Izu Inigo, eta zergatik pentsatuzun un gai honi buruz hitz egitea? Eska, politia da oso gaia politia da, interesgarria da, baina hortaz hitz egitera, etzait, niri behintzat etzait, etortzen, baina badakit, baina nola pentsatzen zu, honi buruz hitz egin behar dut, oso interesgarria da. Ez errez. Bueno, batetik, mandamendu hipermodernoen kontura, aurreko saiakera baten kontura, hiper aurrizki horrek eramaten ninduen gehiegizko betetasunera. Eta agian horren aurrean beste bide bat izan daiteke ezinezkoaren eta utxunearen aldeko laudorio bat. Eta hori hor dago. Gero egia da, batzutan batu egiten garela lagun batzuk liburuak irakurtzera eta komentatzera, eta, bueno, pixkat friki taldea gara horretan, baina oso gozagarria da, eta halako batean bai agertu zen bereizketa hau, ez? Utxunea ez duela zertan gabezia izan behar. Askotan ulertzen dugu gabezia gisa, merkantziekin tapatuko dugu gabezia hori, eta, bueno, bestera batera interpretatzea utxunea izan zitekela bide interesgarri bat. Eta hortik tiraka-tiraka, atera da saiakera. Ez zuk aipatu dituzu, zure aurreko bilanak, gaur egun entsaio filosofikoek badute publikorik? Bueno, igual ez masiboa, baina badute, eta oso pozgarria da gero norbaiten irakurketa jasotzea, eta beste interpretazio bat egin dela entzutea, eta bai, esango nuke bai, ez? Badagoela horrelako egarritxo bat. Zehari zara jasotzen, feedback bezala harrera ona izan du, zure azken lan honek adibidez, zure inguruko zirkulo horietan? Bai, bueno, hau hasi berri da, aurrekoan aurkezpen bat izan nuen Getarian, gero Bilboko Loraldian, eta bueno, gonbidatzen ditut aurkezpenetara bi irakurle lagun, eta bueno, horrek errazten du asuntua. Baita ere, ematen dizerpentza, ze, bueno, beste
nunbaitetik jasotzen ditute irakurketak eta hori oso atzera. Esko subjetiboa izan daiteke, irakurtzerako orduan. Era bat. Norberak guztiz. Bai, eta askotan harrigarria da, nundik edo zeri eman dion garrantzia batek edo bestea, esaten dena, liburua irakurleak egiten duela. Bizitza propioa daukate hitzek, ideiek, eta horiek ikustea. Bakoitzak bere esperimentuetatik abiatzen da, azken finean, ez da? Erantzunak topatzeko ere? Hori da, eta segun sekezkatik edo nundik zoazen liburura edo ze aldartetik, berrirakurtzea liburu bat ere da berriro topatzea erantzun desberdinak eta... Bizitzako ze momentutan zauden, eta denak daukazer ikusia. Niri gustatu zei, lehen egin duzun irudi hori Gabonetan opariak zabaltzen, umeak persaka opariak zabaltzen, eta utxune bat oparitzearena, eta ideia txarra ez da berez, opari bat oparitu utxa. Gertatzen dena, ez dakit gizartea prestatuta otea goen, demagun opari bat egiten diozula, aur bati, heldu bati, kaja eder bat, eta utxa dago. Cuidado. Bai, baina, bueno, utza esan daiteke, hori igual da oso irudi oso konkretu bat. Baina metaforiko ere utza oparitzen daiteke denbora bat, ez elkarrekin pasatzeko, elkarrekin galtzeko, pasio bat, eta denbora eskaintzea, ez, urgentziaz edo abiaduraz aritu beharrean, hori izan daiteke modu bat, ez, gaur egun hori oso ona da, denbora, Beste zaila eta gaine ikusten badu aurra batek edo zinek edo nik, pentsatuko nuke, zergatik hau. Zuazte mazara horrela egiten nor. Ez, baina zergatik utxa, zer buelta ematen duzu, ez? Bueno, presentzialtasuna batzutan ere da oparia, ez? Arreta, elkarri entzutea, agian hortik ere badago beste bide bat. Noiz antolatuko duzu edo, noiz ara aurrengo solasaldia, noiz aurkeztuko duzu berriz ere liburua? Gasteizen, larun bat honetan, goizeko 12:00 Liburutopia, Gasteizen. Bueno, esan du Gasteizen, bai. Liburuen da horretan. Eta irakurketa eginta ondoren, posible da galderak egitea, edo bai, egiten dituzte, edo ez? Bai, eta hori izaten da, biziena. Polita. Bai, egotea gero beste... Zuretzat interesgarriena ere, bai, noski ederrena, jendea galderak egitea. Guztiz, bai, eta nire bai, beste irakurketa batzuk egiten ditut, lagun artean igarri ondoren idei horiek esan bezala, eta horiek bestela liburuak hilda daude. Claro, aberazgarri hori da, azkena. Inigo, zurekin ari gara, zure filosofiari buruz, zure liburuei buruz, zu Agora filosofia elkarteko kidea zara, zergatik edo nolatan sortzen da Agora? Bueno, momentu batean sortzen da, ber legeak, hezkuntza legeak, filosofiari orduak entzen dizkiolako, ez? Eta orduan hor batu ginen filosofia irakasleak, eta elkartea sortu zen, pixkat, filosofiaren aldarria ginez, baina ez bakarrik gero ikasgela barruan, baizik eta bai ikusi genuen filosofiaren balio soziala, ez? Orduan geroztik hasi ginen pixka gizarteratzen, sortzen alako guneak solasaldietarako, eta hor pote filosofikoak, kafe filosofikoak, eta bueno, hori izan da ere beste bide bat, elkarteak egin duen beste bide bat. Filosofia ikasketak eskoletan beharrezkoak ikusten dituzu? Bai, egia esan nera bezaroa eta, haurtzaroa ere bai, ez? Bada galdera existentzial sakonen garaia, eta horretarako gune bat, espazio bat izatea oso garrantzitsua da. Egia da, ume txikiak filosofo handiak izaten dira, Bai. Galdera pila bat egiten dituzte. Nola ikusten duzu filosofiaren interesa gaur egungo gizartean? Esango nuke, neko, egoera honean dagoela, behintzat, ikusita kafe eta pote filosofikoen arrakasta, zenbat jendu hurbiltzen den, errepikatzen duen, lagun kuadria badator eta hurrengo hilabetean beste batzuk gonbidatu dituzte etortzera, eta azkenean simplea da, norbait ekarri, gai baten inguruan aurkezpen bat eman, gaiaren ideiak eskaini, eta gero soazaldian aritu. Eta amaitzerakoan ere, hurrengo potea edo izaten daia talde txikietan, baina jarraitzen du solasaldiak. Orduan, ikusten dute badagoela gogo hori, eta pixka dira ikerketa komunitarioak, ez? Guazen elkarrekin pentsatzea honi buruz. Eta kuriosoa da, ezagutzen ditut pertsona asko, ez bere biografia pertsonaletik, baizik eta koinziditzen dugu espazio horretan, eta zer pentsatzen duen honi buruz, besteari buruz, justiziaz, maitasunaz, eriotzaz, hainbat gai agertzen dira, eta
uste dut esperientzia oso polita izaten ari dela. Batzuk futbolari buruz hitz egiten dute eta filosofiare begira. Askoz ere politiagoa da, hortaz hitz egitea. Eta tragotxo bat hartu, eta lagunen artean, ez zalala. Bueno, ingenuen ere kafe filosofiko bat futbola eta filosofian arteko. Baita ere begira. Futbolak denerako balio. Eta filosofia ere edonora zabaldu daiteke. Filosofia batez ere denerako. Bueno, pixkat gai guztiak lotu edo alditu, eta bada ere hitz egiteko edo gaietara hurbiltzeko modu bat, ez?